eskalada edo eskaladan, pareta luzeko eta eskalada. Oraindik ez genuen bereizten kirol eskalada eta pareta luzeko eskaladak edo alpinismoa oraindik ez genuen bereizten, baina nik hasi nintzenen izango zen nituenean 17-18 urte, 82, 81 urte horietan. Guretzako edo niretzako beti kirol bat baina gehiago izan da. Eta garai haietan praktikatzen genuenok lau katu ginen, ez da entzan hain popularra orain den bezala, eta nik usten eta ala sentitzen genuela. Kirol bat baina gehiago sentitzen genuen, bizimodu bat bezala sentitzen genuen, naturarekin, bidaiekin, musikarekin, adiskidetasunarekin, oso lotuta zegoen aktibitate bat bezala. Ez? Bai, bueno, nik hasi nintzen ere koinatarekin, bea oso mendizalea zen, Pirineo aldean, kotxea zeuken, mendiko materiala zeuken, orduan, pues bereren gana pegatu nintzen eta behin joan nintzen eskalatzea egino aldera berarekin, eta aurre ezagutu non ba, kuadria txiki bat, Beasaingoa, baita ere ni baino handigo zien, bueno, helduago zien jendea, porque eske horrela zan, ez zan orain den bezala. Eta, bueno, ja adiskideatu egin ginen, sobre todo Jesus Leundakin oso adiskide handia egin nintzen, eta beak eraman nindun ezagutzera, ba, ja, Zazpiturri, Pirine aldeko zenbait pareta interesgarria, ba, ezak, Riglos, eta horrelako tokiak. Ni hasi nintzenetik, bueno, orain oso popularra da generalen, generalean oso popularra da, eta hoien artean emakume desente praktikatzen dute kirol eskalada eta mendizaletasuna ikusten dut. Mendiarekin zer ikusia dauken aktibitate guztia, ba, eskisa, mendiko lasterketak, eskalada, kirol eskalada, bazakit, senderismoa, emakume asko ikusten dira. Elitezko kirolaria bihurtzen zarenean, entrenatzen duzu zurekin bakarrik. Horrela da. Eta oso berekoia bihurtzen zera, eta entrenatzen zaude egin beharrekoa egiten, orduan ez da joko bat, bazik, eta entrenamendu serio bada, ez? Orduan, entrenatzen duzu bakarrik. Naiz eta inguruan jendea egon, ez duzu kasorik ere egiten. Ba, orain, pixka bat sozialagoa egiten ari naiz entrenamendua, baina ni nahiko bakartia naiz eta gustatzen zait bakarrik entrenatzea. Egiten ari naizen da egin, eta horrela unenekoa eman, eta oso efektiboa da. Entrenatzen nagoenean magnesioa inpepinable, gainera magnesio hautsa. Atera die bolak eta atera die baitare kremak eta bar, baina ni ez naiz ohitutzen horietara. Ni magnesio hautsa eta gaina oso nabaritzen dugu magnesio bat edo beste bat. Izan behar du sekoa eta pixka bat ez suabea, baizik eta gogorra bezala. Eta noski katu oin batzuk. Dudarik gabe, erosoak diren katu oinak entrenatzeko. Eta gero ba alpinismoa egiteko, ba depende. Izotza sartzen denean, ba behar da evidentemente krampoiak, behar krampoi monopuntak erabiltzen ditu, nahiago ditu monopuntak. Gero baita ere ba, espresak, gero baita ere ba, tornilloak, hiltzeak erabaten ditugu, baina oso gutxi bakarrik bideren bat irikitzen ari garenean, baita hala eta guztiz ere ez daigu gustatzen hiltzeak sartzea, bezik eta fisurerokin eta frienekin nahiko nahiago dugu uztea bidea nahiko garbia, hori da gure espiritua, eta basokak, eta gero mendian behin ere zait falta arropa bezala artegiseko ba, ato nau. Osea, da oso polibalentea, oso bero asko ematen duena, horlako txaketa bada, ez da plumazkoa, igual ez da oso txik, baina oso praktikoa da, oso praktikoa.